Ay, suéltate, y aquí es a su bien de a contramba de la corte. Masificación, esta rispura, auto y ya la colapso. Auto visita, no dado, hacer proyectos de la auto tarrequil, landu esean, para el misango. Auzotarrok Donostiako udalaren eta gailur enpresaren aurrean txikiak sentitzen bagara ere, elkarrekin gure ahotsa entzunaraziko dugu. Proiektua alda dezaten eragin nahi dugu eta horretarako mugitzen jarraituko dugu. Pertsona helburu leloa aplika dezatela aldarrikatu. Datozen asteetan auzolkartarekin koordinatuta zer egin erabakiko dugu. Atxiki ainorga deitu dugun talde honen bileretan. Antolatu ditugun ekintzei buruz informatuko dugu. Adi egon, eta batez ere anima zaitezte parte hartzea. Bilera irekia dira eta duzutar guztien ekarpenak behar ditugu.